Bai, bueno, argi dago garai konplexuak bizi ditugula, aldaketa handiko garaiak dira oraingoak. Jada ez gaudela kapitalismoaren fase neoliberal horren ez edakor eta globalizatuan, eta oraindik ere guztiz zirriborratuta edo guztiz ezaugarrituta ez dagoena arren, esan dezakegu bagaudela beste momentu batean, ez beste fase batean. Eta bota nahiko genituzke, ba, tendentzia nagusi batzuk hori azpimarratze dutenak. Lehenengoa, globalizazio aro berri batean gaudela, argi dagoela. Azken hamarkadetako hegemonia, mundu mailako hegemonia aldatzen ari da, eta jada polo bakarreko hegemonia mapa batetik polo gehiago edo boteregune gehiago dituen mundu batera goaz. Txinaren garapenak edo BRICS aliantza horren garapenak, horren adibide argia dira. Zeharo aldatuko dituztenak, pues bai nazioarteko harreman ekonomikoak eta baita ere munduaren boterearen mapa, ez? Eta Europa bien bitartean bigarren plano batean kokatzen ari da une honetan, tokia aurkitu ezinik, nolabait, eta bai Amerikako Estatu Batuen zein NATOren interesei jarraituta eta gainera eskuinaren olatu erdian, ez? Bigarren tendentziari dagokionez, gerra aipatu nahiko genuke. Izan ere, gerra da une honetan potentziek bere hegemonia mantentzeko eta iraunarazteko daukaten tresna eta mekanismo nagusia, ez? Mendebaldean oso modu argian ikusten da, baina gainera, planetaren mugak agerian dauden une honetan, bai lehen gaien eta bai baliabideen esplotaziorako gerra bilakatzen ari da bitartekorik nagusia. Eta beraz, guztionekin, aipatu nahi duguna da, gerra mentalidadea edo gerra ekonomia munduan zehar edatzen ari den elementu bat dela une honetan. Hirugarren tendentzia nagusia, krisi anizkoitzena. Azken finean, oroitu behar dugu kapitalismoa oinarritzen dela kapitalaren metaketan, ez? Eta jada, ohikoak ziren esplotazio mekanismoak ez zaizkio nahikoak kapitalismoari, eta bestelako bitarteko batzuk, bestelako formula batzuk bilatzen ditu kapitala metatzeko, ez? Eta hor, eta aurretik zetozen beste tendentziekin batera, lerrarazi dira hainbat krisi eremu ezberdinetan elkarrekin lotuta daudenak. Lehen aipatu dugu planeta eta lurraren iraunkortasuna bermatzeko ezintasuna gaur egun, ez? Etengabeko hazkundean oinarritzen den sistema honek talka egiten du planetaren muga biofisikoekin. Bestale batetik zaintza krisia izango genuke, ez? Populazioaren zahartzeak, emakumeen lan merkaturatze prekarioa, ongizate estatuaren eraispenak, guzti horrek eragin duen zaintza krisia eta horrek gainera eragin dituen zaintza kate globalak munduan zehar. Gainera garai hauetan aberastasuna inoiz baino kontzentratuagoa dago, esku gutxiagotan eta gainera langile klasea eta herri sektoreak dira prekarioenak direnak une honetan, ez? Eta testu inguru guzti hau guzti zeharkatuta dago iparego arrakala argi batekin, ez? Mendebaldeko bizimodua iraunarazteko hegoalde globaleko herrialdeen eta lurraldeak eta gorputzak esplotatzen jarraitzen ditugulako. Eta azkenik aipatu nahiko genuke azken tendentzia bezala estatuaren papera. Izan ere azkenengo hamarkadetako oldarraldi neoliberalak asko ahuldu du estatua, sektore publiko osoa, administrazioa, baina horren aurrean esan behar dugu egon gaitezkela estatuaren itzuliraren garai batean, ez? Alde batetik interes nazionalak indartzen ari direlako munduan zehar, baina gainera ezin dugu ahaztu kapitalak estatua behar duela akumulazio kapitalistarekin jarraitu alizateko, ez? Eta horretarako tresna eta bitarteko berriak bilatzen ditu, ala nola privatizazio olatu berriak edota diru publikoaren transferentzia eremu pribatura, ez? Hau guztia esan da, ze erantzun mota aurkitzen ditugun gaur egun munduan zehar eta gure inguru hurbilenean? Batetik, orain arteko fase neoliberala gidatu dutenek ohiko errezetak aplikatzen jarraitzen dute, ez dutenak balio gaur egungo erronkei aurre egiteko, eta gainera, lehen aipatutakoa, kapitalaren interesen menpe dauden maila batean, ez? Ezkerra bere aldetik, garai honetan nahiko galduta ageri da mundu mailan, erantzuna topatu ezinik eta alternatiba sinesgarri eta egingarri bat planteatu ezinik, testu inguru zail eta konplexu honi. Eta egia da, segurtasun eza eta garai konplexu hauek politizatzen oberen asmatzen ari den sektorea, une honetan eskuin muturra dela eta fasismo berriak, eta ikusten ari gara zelan balio reakzionarioak indartzen ari diren eta gainera eskuineratze orokortu bat ematen ari den
berezikien mendebaldean. Azkenik, eta testu ingurua saia eta iluna izan arren, aipatu behar dugu testu inguru honek ere aukerak zabaltzen dituela ezkerreko indar eraldatzaileentzako, gurea bezalako indar batentzako. Batetik, halako garai konbulsoak politizazio garaiak ere badirelako, eta guk hori aprobetsatu behar dugu, eta ezin dugu ahaztu gainera gu estaturik gabeko nazio bat garela, eta pues, garai honek zabaltzen dituen eztabaidak baliatu behar ditugula gure alde, ez? Izan adibidez burujabetza estrategikoarena, izan estatuaren papera edota sektore publikoaren lidergoa izan daitekena.